Josemari Auzmendi bekan 3. edizioa aurkeztea da gaurko prentsaurrekoan helburua. Josemari Auzmendi azkeneko urte asko eta gehienak Hernaniko herritarra izanik pasa zituen, eta bere trajektoria bat zen, hezkuntza munduan eta pedagogia berritzailean inguruan ekarpen handia egin zuen. Eta nolabait ere, iruditze ditzegun zor bat bagenula, guk ere herri bezala bagenula zor bat, eta nola kitatu genezaken zorra, ez? Eta iruditu ditzegun formula politia zala, bere izena zenbakin beka bat sortzia, eta beka horrekin nolabait ere Euskal Herri mailan berrikuntza pedagogikoko proiektuak ere bultzatzea eta ekartzea. Galaren partetik eta ikasleekin elkarlanean 12.000 euroko beka bat eskaintzen degula. Eta Xabik aurratu duen bezala, eta gero Ainak seguro sakonduko gula gehiago, berrikuntza pedagogikoan, euskara, euskal kulturaren bizi berritzean, herri hezitzailea eta inklusioa bultzatzen duen Euskal Herri osorako proiektua bat indala. Horretik eta ikasleen irudizenean, Hernaniko udala eskertu nahi dugu bere prestutasunagatik eta borondateagatik. Alde batetik iruditzen zaigulako eta ikusten ari garelako hezkuntzari garrantzia ematen dion herri bat eta udala dela. Herritarren ekimenak ere babesten ditula eta bultzatzen ditula. Eta, Xaberrek esan du bezala, Josemari bere azkeneko urtetan eta urte luze zen bizitu izan zen, hezkuntza eta herri ekimen asko eraman zituen aurrera, eta beka bada tresna bat hori dena biltzen dena. Eta, nik opiko beha, esker horren informatzea besteik ez duen. Lehenengo ikasiko da bidei, baina ere txoko demokratiko edo etxea egin beka ofretzea ez da, Zora bide, rekonozimientu potente bat, alde daikiko eta Josemari egiko, ez? Eta, hori dela eta eskerrik edo eman zuen denoi, eta berriz ere jarraitu,